Kaixo, Mikel Valentziaga naiz, ongi etorriak Otxanda, Zakur eskolara. Emozioa da gehien lantzen duguna hemen heziketan. Izuak, estresa, hiperaktibitate bat, ansiedade bat, zer sortzen dion ansiedade hori, lehenik eta bin jakin behar duzu, txakurra lasai egoteko. Otxanda Zakur eskola bada, batez ere Zakur eskola, Zakur gune bat, non jendea hurbildu egiten den eta bere txakurra hezitzeko asmo batez edo etortzen zaigu. Asko laguntzen du gustuko lanean aritzeak. Horrek laguntzen dizu une txarroi eta buelta ematen, lan astun horri edo lan astun hori arin bihurtzen, eta gustorago sentitzen eta kemena izateko aurrera egiteko. Otxanda osatzen dugu Jose Miguelek, Esterrek eta nik neuk. Elkarren ondoan egiten genuen lan, salbamentuan hirurak, erreskatean. Han hezitzen ikasi, lan egin, han bat bilaketetan eta parte hartuz, baina puntu batera iritsita esan nuen, gure zaletasun hori zergatik ez egia bihurtu eta bide bat eman aukera horri eta buru belarri jarri ginen eta onaino. Esan diezazuket ingurukoek bere zalantzak dituztela. Etxetik hasi eta guain zea izara lana aldatzen, lan bat duzunean, orain hori utzi bestea hartzeko, gainera ez zure ikasketetatik datorren lan hori, lortu duzu karrera bat ikastia, eta bain bazatoz, txakurrak paseatu, hezitu, garbitzera, hau zabaldu ingen duen orain dela 6 urte, 2009 urtean. Naiz eta aurretik lan handia izan zen guztionetara edo iristeko. Gutxi gora bera esan dezagu beste 6 urte lehenago ere sortu zela. Eta hortik abiatu ginen, ideia batzuk bildu, zer nahiko genuken eta laguntza bila jo genuen. Hortarako hurbildu ginen Zederna Garalurren bulegoetara eta han forma ematen hasi ginen proiektu honi. Heziketa munduan eta baziren hainbat pertsona lanean egin zirenak, baziren Zakur hotelak ebai, baina beste ukitu bat edo eman nahi genion, gure ukitu pertsonala. Filosofia batekin edo lan egin. Eta beti da, errutinak errestea, arazoa dauden lekuetan eta ezabatzea, eta aldi berean aizia edo eskaini jendeari. Txakurra eta pertsona arteko harremana berezia da beti. Pertsona da protagonista, txakurra da protagonista, eta bien arteko harreman horren kanalizazio hortan edo daukagu gu lana, Jakina txakurrarekin eta lan mota bat egin behar du, baina jabearekin beste bat. Txakurren nagusiekin ari behar da, batipat. Hor dago zaintasuna askotan. Guk lehentasunez jabearekin egiten dugu lan. Eta bera hezitzen harreman hori onik atera dadin. Eta pentsatzen dugu hori, elite baten kontua dela, adistatzea gauza bitxiak lortzea, disfrutatzea txakurraekin. Eta frogatu nahi diogu jendeari, eta frogatzea uste dut lortu dugula hainbatekin, gauza etxeko txakurroiekin gustora eta aritzen dela jendea, eta gauza bitxiak eta handiak egiten hasi dela. Bolondrez mundu hontan eta lan egiten duzun jende horrekin eta harreman mota baduzu, badakizu zeinekin zabiltzan ongi, nola molda zaitezken, ze osagarritasun duzun edo. Danak gara desberdinak, danak lehentasun desberdinak eta, baina lanaren ikuspetik eta osagarriak ginen. Nahi genuen leku
sano bat esan dezagun, eta hemen babestuago daude txakurrak, eta estetika bat eman nahi genion. Gu gustora, mendiare asko maite dugu, eta gaur hau inguru honetan zoragarri sentitu gara, lekua paregabea da. Beraz, etorri ikusi eta bai, gustora hartu genuen lekua. Eraikuntza lehenik eta behin, hasi zen hoteletik. Martxan jartzeko etxea zen gutxien behar genuena. Beharazkoa bazen ere, egiten genuen lo haiekin. Gogoratzen du lehenengo 15 egunetan, han bertan gure ohetxoa bagenuela haien onduan lo egiteko gauean. Etxea bukatzen genuen bitartean. Hilabeteko kontu bat izan zen, ezan gehiago. Gero ja etxea, eta gero batez ere hori zen zatirik esan dezagun garestiena. Eta lan gehien eskatzen zuena. Pistak erakitzea erresagoa da. Irudimenaren kontu uzten baduzu, ariketa asko diseinatzeko dago aparatu gutxirekin. Eta hor lortu behar da trebezi hori eta jakintasun hori jakiteko bi makilekin zenba gauza egin daitezke. Eta pistak pixkanaka garatuz goaz, ariketa berriak sortuz, behar berriak sortzen dira, hainbatek gurekin daramateia 2-3 urte, eta ideia berriak jarri bastezkin mai gainean, asper ez daitezen eta ies egin ez diezaguten. Zailtasuna bada ekonomikoa. Gainera gogoratu 2009-2008 guk dirua eskatu genuen garai hartan, ja krisia bazetorrela, eta hainbat bankuetxek eta egin ziguten atea itxi zuzenean, ez guri, oro hasi ziren izten. Baina, aukera aurketu genuen Euskadiko Kutxarekin, Irurtzunen bertan, eta haiek atea zabaldu zuten, gustatu zitzaien proiektua. Apostu egin zuten, eta aukera dana izten ari zenunean lehiotxo bat aurkitu genuen. Beraz, horrekin aurrera egin ahal izan genuen. Zendea egiten da bazkideta, eskola bazkidetza da, beraz hainbat ariketa eta astean zehar lantzen ditugunak, bai hemen, bai Iruña inguruan, zehazki Berriozarren, hitzarmen baten bitartez, ongi txiki. Ezinbestean hurbildu behar genion, heziketa bertara, neguan gogorra delako ordutegia lanetik eta orduan astean zehar, pare bat saio ematen dituguan, behin joatearekin bertara, beste behin ona etorrita, uste dut asetzen ditugula gure nahiak. Hurbiltze kontu bat izan zen. Hasieran segurazki adiestramendu simple baten bila datoz, baina topo egiten dute eskola osatu batekin. Disiplina asko lantzen den eskola batekin. Hemen lantzen dugu agilitia, disc dog, flyball, bilaketa, pertsonen bilaketa, objektuen bilaketa, pista ariketak ditugu. Beraz, mundu bat irekitzen zaio. Hori guztia heziketaren zerbitzura jartzen dugu. Beste biak izango lirateke hotela, residentzia, horrek ematen digu guri lan gehien esan dezagun. Pentsa, lo egin da guzti egin behar dugula hemen, eta zaindu behar direla txakurrak. Beraz, gure lan txandaketa oso luzeak dira. Hori de, goraka doa, poliki-poliki, pozik gaude, oso pozik, azken aldi honetan. Eta hirugarrena, terapiak izango lirateke. Txakurrak berez baduen egiten duen lau terapeutiko bat egote hutsa horrekin. Kontaktuak berak edo gertutasunak berak ematen dio balio erantsi bat. Horri gehitzen badiogu, hainbat teknika garatu ahal izatea, are gehiago, are erabilgarriago izango da eta onuragarriagoa. Helburuak beti terapeutikoak dira, lan egin daiteke aurrekin, helduekin, zein zaharrekin eta. Beti helburu terapeutiko horren baitako lana egiten da, tresna bat da, helburu horietara iristeko. Asko etortzen dira, baita arazorik izan gabe ere. Txakurra hartzearekin hezitzeko arrazoiak ditut. Pertsonen mundu baten biziko naiz, gatazkak sor daitezke, eta horiek egiteko zer egiten dut aurreratu. Hartu bezain pronto eskolara. Eta filosofia horrek emango lituzke ondorio
onak gizarte honetan, eta erresago kudeatzeko hori, erlazio hori, harreman hori, gizarte eta txakurren arteko. Txakurra kasu egiteko trukoa oso txikia da, ez da besterik. Lortu behar duzu inguru guztia baino erakargarriagoa izatea. Hortaz, aktibitatea eman bartzaio harremana, eta batzuetan kanpokoa mozteko, tentazio horiek mozteko, guk eskaini tentazioak. Hortarako sartzen dugu jolasa. Jende askok esaten du, kalera noanean, badirudi bi txakur ditu dela, kalekoa desberdina da. Bueno, espektatiba guztiak gurekin etxean ditu, kalean ez du gurekin batez. Ez, xuri, nik kudeatzen ez baditut, behar horiek, ez badaude nire eskun eta kontrolpean, berak erabakiko du noiz erabili eta gu horren parti izango ote garen.